Gaur egun, herritarren kezka nagusienetakoa etxebizitza da. Horregatik, Bildurentzat ere lehentasunezko gaia da. Gaia oso serioa da. Izan ere, etxebizitza bat eskuratzea gaur egun monopoli batean jolastea bezala da. Zorteak zer ikusi handia duelako. Horregatik etorri gara ona monopoli erraldoi honekin hori irudikatzeko. Eta nola iritsi gara ona? Ona iritsi gara urteetako etxebizitza politiken gatikan. Enpresen irabaziak lehenetsi dituzte eta horrek ekarri duena da etxebizitza bat eskuratzea ezinezko luxu bat bihurtzea. Orain, esate digute etxebizitza eskaintza handituta arazoa konponduko dela. Etxebizitzak eraikitzeak arazoa konponduko duela, eta gu ez gaude ados horrekin. Bai, etxebizitzak eraiki behar dira, etxebizitza publikoak eta alokairura bideratutakoak. Baina hori ez da nahikoa. Etxebizitza interbenitu egin behar da. Eta adibide garbia daukagu hemen Zarautzen etxebizitza asko egin dira, baina hala ere, aste honetan bertan jakin dugu etxebizitza departamentuaren datu ofizialetan Gipuzkoa eta Zarautz alokairuaren presioa igotzen jarraitzen duela modu nabarmenean, eta Zarautz dela Gipuzkoako bigarren herri garestiena alokairuari dagokionez, Donostiaren atzetik. Bildurentzat herritarren ongizatea lehentasuna da, eta ongizate horretan sartzen da etxebizitza duin bat izateko eskubidea. Horregatik, honetan lanean, etxebizitzaren gaiarekin lanean gogor jarraituko dugu. Eta etxebizitzarena Zarautzen ere arazo nagusienetako bada eta Zarauztarron kezka handienetako bat. Egoera gerota jasangaitzagoa da eta gaur egungo politikek ez diote egoera honi erantzun zuzenik ematen. Etxebizitza bizitoki izatetik negozio izatera pasaden honetan, gero eta espekulazioa handiagoa daukagu eta baita ere Zarauztarron eta herritar guztion eskubideak urratzen ditu honek. Turistifikazioak gainera, Zarautz eredu, egoera hau gero eta larriago bihurtzen du eta horregatikan benetan garrantzitsuak iruditzen zaizkigu eskutan ditugun baliabide guztiak eta tresna juridiko, politiko eta ekonomiko guztiak martxan jartzea. Beti ere, instituzioen arteko lankidetza bermatuz. Gainera, Zarautzen etxebizitzaren inguruan Bilduk hainbat neurri zehatz proposatu ditu. Alde batetikan etxebizitza publikoa sustatzea, honek gure ustez behintzat lur publikoetan etxebizitza pribatuak ez egitea ekartzen du, eta bestetikan degradatutako lurzoruak erosi eta bertan etxebizitza publikoak eraikitzeko proposamena ere egiten dugu. Azkenik, alokairuko prezioak mugatutzeko ere proposamen zehatza egiten dugu, eta Zarautzek zona tentsionatu izendatzeko baldintzak betetzen dituenez, hori egiteko eskaera egin dugu.